Wow, pizza. Mem, zein skoter polit daukazun. Eskerrik asko. Wow, eskerrik asko. Thank you. See you later. Zer nahi duzu, Steffi? Gazta pizzak bat izan dezaket, mesedez? Noski minutu bat. Yummy. Yummy. Hemen duzu. Eskerrik asko. Goodbye. Kaixo, Steffi eta dirua. Ah, bai. Okay. Oops. Ups, barkatu, dirurik ez? Zer esan nahi duzu? Dirurik ez? Kaixo, dirurik gabe, pizzarik gabe. Ai, ama, zer egin duzu? Bai, hori da. Yummy. Beraz, lehenik pizza bat eskatu nahi nuen, baina ez nuen dirurik. Orduan borrokatu ginen, eta pizza apurtu zen. Tamalez, nire pizza amaitu dut eta ezin dut zurekin partekatu. Baina beste zerbait daukat. Zer da hori? Hori da nire dirua, eta orain zurekin partekatuko dut. Diru pixka bat utz diezazuket, joan eta hartu pizza bat. Eskerrik asko. Baina lehenik, barkatu zure jokabidea jati. Noski. Kaixo, Zu zara, berriro. barkatu, baina orain dirua daukat pizzaren truke ordaintzeko. Ondo. Zein pizza nahi duzu? Margarita bat izan dezaket, mesedez? Noski. Tarte txiki bat. Yummy. Yummy. Hemen duzu. Eskerrik asko, ona hemen zure dirua. Begiratu pizza hau. Yummy. Oops. Ai, ez nire pizza. Ez negaregin, berri bat egin diezazuket. Baina ez daukat dirurik. Kaixo, hau pizza jatetxea da. Pepperoni pizza. Azkar. Bai, noski minutu bat. Kaixo, hau pizza jatetxea da. Gazta pizza bat, mesedez. Bai, ados. Kaixo, hau pizza jatetxea da. Pizza margarita bat. Mesedez. Bai, ados. Zenbat agindu, nola kudeatuko ditut? Lagundu dezaket eta haien agindu guztiak entregatu zer diozu. Eskerrik asko, hori izugarri ona izango litzateke, eta doan emango dizut nahi duzun pizza. Mendiko motxilla honetan paketatuko ditut agindu guztiak. 1, 2, 3. Hemen duzu. Gero arte. Agur. Goodbye. Agur. Hi. Pizza banaketa. Kaixo, zure pepperoni pizza. Eskerrik asko. Bye. Agur. Kaixo, hemen. Zure pizza. Ona, hemen zure gazta pizza. Eskerrik asko, hemen duzu zure dolarra. Eskerrik asko. Agur. Agur. Hemen nago. Zure pizza margarita. Eskerrik asko. Ez horregatik. Pizza banaketak eginda daude. Maria, zure pizza agindu guztiak entregatu ditut. Steffi, mila esker, nire eguna salbatu duzu. Doan pizza bat nahi alduzunik agindu bezala. Noski.
hemen zure pizza. Egia esan, itxaron, utzi niri egitea. Ai ez, ai. Broma bat besterik ez da. Goxoa. Beti begirunezkoa eta besteei laguntzen. Bai, laguna. Mutila, begira, galdera ikur asko daude kutxetan. Gela honetatik irteteko. Kutxa guztiak ireki behar dituzue eta barruan ezkutatutako zenbakiak aurkitu zorte hon, umea. Ongi, egin dezagun. Nik lehenengo egingo dut. Nahi dut sortea. Non nago? Aizu, diru kuboak dira. Dirua hartu behar dudala uste dut. Ez zen erraza izan. Bai, gainditu dut erronka. Lehen zenbakia. Nire txantzanda da. Bigarren. Ikus dezagun, zer dagoen urrengo kutxan ezkutatuta. Janaria osasuntsu eta osasungabeetan banatu behar duzu. Ongi, ulertuta. Patata frigituak osasungabeak dira. Laranjak oso osasuntsuak dira. Donutak ez dira osasuntsuak. Azenarioak osasuntsuak dira. Pastela eta izozkiak ez dira osasuntsuak. Tomateak osasuntsuak dira. Marshmallowa ez da osasuntsua. Pitaya oso osasuntsua da. Marrubiak gozoak dira, beraz osasungabeak dira. Jakina, marrubiak baia dira, eta horrek esan nahi du osasuntsuak direla. Bai, gainditu dut erronka. Ados. Nire txandan da berriro. Palomitak dira. Kaizu, palomita denda da. Lagundu bizitariei palomitak jartzen. Nahi dut palomita gorria. Nahi dut berdea. Eta urdina niretzat. Arazorik ez. Palomita gorriak. Palomita berdea. Palomita urdina. Gorria zuretzat, urdina zuretzat, berdea zuretzat. Eskerrik asko. Bide batez badugu zerbait zuretzat. Bai, lortu du. Lauda. Nire txanda, berriro. Ikaragarria. Zenbakia 5. Hau nahiko erraza izan da. Hartu dezagun beste kutxa bat. Egin dezagun, hau. Marshmallow asko dira. Gozoa da, baina ez dut zenbakirik ikusten.
Zure zeregina da marshmallowak koloreztatzea eta arko iriz karameluak egitea. Aizu, dibertigarria dirudi. Az gaitezen. Murgil ezazu uretan eta koloreztatu ezazu. Gorria. Urrengo marshmallowa. Marshmallow hori. Verde. Ara. Urdin. Azkena. Morea. Egina dago. Bai, lortu dut. Seigarren. Orain, kutxa hau irekiko dut. Aupa, pilota gorria da. 7 daukat. Orain nire txanda da. Segurtasuna lehenik. Zer egin behar dut? Zure lana intsektu handienak biltzea da. Nik konponduko dut. Harrapatu zaitut. Baten falta zait. Uste dut, denak ditudala. Bai, lortu dut. 8 da. Orain, nire txanda da kutxa irekitzeko. Koloretako papera da. Zure egitekoa akuario hauetan zer dagoen jakitea da. Ongi, haz gaitezen. Oh, Batman da. Aupa, Spiderman da. Urdin, bakarra geratzen da. Zenbaki bat aurkitu dut. 9. zenbakia. Ikus dezagun kutxa honetan zer dagoen. Bat. 0. Hamar da. Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bai, erronka guztiak egin ditugu. Jolastu dezagun arrosa eta beltza erronka. Yeah, okay. Let's go! Arrosa. Kaixo. Zer egin behar duzun badakizu, ez da? Ideia bat dauka. Ondo, ezeri. Okay. Oh, yes! Wow! Orain begira ezazu zeure burua. Zein kolore gustatuko litzaizuke? Horia nahi duzu? Morea nahi. Agian arrosa.
Ikusi zein polita zaren. Ez du axola. Nire txanda da orain. Eskulanak eta ardea. Fantastic. Oh, yes. Ikusi zein polit. Sortzeko prest nago. Let's go. Excellent. Interesgarria. Hau da nire estiloa. Armi-arma. Nire armi-armak ikusi nahi dituzu. Ideia bat daukat. Wow. Goazen apaintzera. Wow. Good. Woohoo! Yes. Wow. Ai, laguna rosa txiki polita. Aha. Ei, irribarre. Oh, yeah, okay. Ez zait arrosa gustatzen. Oh, yes. Begira nire slimea. Azken ukitua. Nahastu ezazu. Fantastic. Orain gustatzen zait. Yes. Ez zaizkit hauek gustatzen. Kolore ilunekin lan egitea gustatzen zait. Hori hobeto da. Hori da nire estilo. Yes. Aha. Bikain. Zer iruditzen zaizu nire slimea? Yeah, okay. Oso iluna niretzat. Kolore argiagoak nahiago ditut. Zer egin behar dudan da. Fantastic. Bikain. Honi kolore pixka bat gehitu behar dio. Oh, yes. Ikusi zein polita eta koloretsuak garen argazki honetan. Oh, Honekin ez naiz eskolara joan. Saiatu gaitezen beste behin. Sorpresa! Zer dago barruan? Itxarobena dut zerbait iluna izatea.
gora, zer? What? Zer? Aupa, globoak, maite ditut. Ez ditut arrosa koloreko globoak gustuko. Okay. Hau askoz hobeagoa da. Nire txanda. Aupa, garbiketa. Lasai, hau garbituko du. Turbo arrosa garbiketa. Oh, ikusgarria. Lan bikaina egin dut. Hau ez da nirea. Asteazkena, zurea izan daiteke. Ziur aski ez da nirea. Arrosa da. Saiatu gaitezen berriro. Sukaldatu behar. Kolore iluna. Askoz ere hobe. Apaindu dezagun. Asteazkenetik etorritako pastelik goxoena. Zuk ere nahi duzu. Ez, eskerrik asko, fruitu freskoak nahiago ditut. Eskeletoa. Non dago eskeletoa? Kaixo, kaixo. Kaixo, kaixo. Itxaron minututxo bat. Apaindu zaitzagun. Okay. Wow! Iruzkinik, ez. Azkena. Soinekoa. Aupa, arrosa ondo geratzen zaizu. Eginda. Maite dut nire soineko beltza.